gaurko ekitaldi honen bidez Bilboko udala gogora ekarri gura dau jendeak aukeratutako zinegotzia izen zala. Eta galek hil ebala orain dala 30 urte. Egia esan ez nekien gaur hemen hitz egin behar nuenik, eta eskerrik asko hori baina ez dut ekarri prestatuta. Baina badaude pare bat gauza alkateak zan dituenaren aritik markatu nahi ditudanak. Lehenengo eta behin neure ama sanari egin nahi diot gomuta berezi bat. Gaurko egun honetan, por fin, zamintasunez eta minez beteta, baina posik izango zuelako bere burua Bilboko udalonek Santi zenari omenaldia egiten diola ikusita. Ez dago dudarik, Bilboko udalak Santiren bizitzan bere biziko garrantzia eduki zuela, naiz eta denporan laburra izan bere parte hartzea etxe honetan, sakona eta bizipen handiz betetako momentu bat izan zen, asko maite izan zuen etxe honetan egon alizatea, eta de hecho, amentze bertan, euki genuen gorpu azken momentuetan. Eskerrik asko beraz, egiten diguzuen honegatik. Gure mina ez da sekula izango konfrontaziorako. Gure mina eta sufrimentua ezin dira erabiliak izan bakebidean oztopoak ipintzeko. Justo alderantziz. Hori da gure nahia eta horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko.